Pertsona kontsumitzaile gisa har daiteke, baina baita produktore gisa ere. Guk gure lanerako pertsona produktore edo langile den neurrian hartuko dugu kontuan. Biztanleria produkzioaren jatorrizko faktorea denez, lana faktorea oso kontuan hartu behar da. Batez ere mendebaldeko lurraldeetan, non azken urteotan jaiotza tasa heriotza tasaren azpitik baitabil. Lana faktorearen arazoa beraz, biztanleriarena da, zeina aldi berean, jaiotza tasaren eta heriotza tasaren arazoarekin estuki lotuta dagoen. Jaiotza tasa kalkulatzeko, haurdun geratzeko adinean dagoen emakume kopurua kontuan hartzen da. Adin hori, 22 eta 35 urteen bitartean ezarria dago. Izurriteek, hondamendiek eta gudek zuzen-zuzenean eragiten dute biztanlerian. Gudek, esaterako, gazte kopurua murrizten dute. Biztanleriaren batez besteko adinak, gizartea gaztea ala zaharra den esaten digu. Hau da, zer nolako dinamismo maila daukan. Bestalde, badirudi, biztanleriaren batez besteko adinak, gizartearen zibilizazio mailarekin zerikusi zuzena daukala. Esaterako, mendebaldeko lurraldeetan batez besteko hori munduko altuena da, besteak beste heriotza tasa murriztu egin delako. Ikus dezakezuen bezala, biztanleria adinaren arabera sailkatzea oinarrizkoa da lana faktoreaz mintzatzerakoan. Haurtxoek eta zaharrek ezpaitute parte hartzen produkzio prozesuan. Gainerakoek populazio aktiboa deitzen dena osatzen dute. Gizartearen menpekotasun tasak, hau da, populazio aktiboaren eta besteen arteko erlazioak bere biziko garrantzia dauka ekonomian. Gazteen batez bestekoak behera egiten badu eta zaharrenak gora, gazteak zahartzean egoera benetan larria bilakatuko da. Populazio aktiboa oinarrizko hiru sektoreetan banatzen da. Banaketa horren arabera sailkatzen dira gizarteak ere. Ikus dezagun. Gizarte tradizionalean, populazio aktibo gehienak nekazaritzan dihardu, lehenengo sektorean alegia. Gizarte industrialeko populazio aktibo gehienak berriz, industrian, bigarren sektorean. Eta gaurko gizartean, populazio aktibo gehienak zerbitzuen sektorean dihardu, hirugarrenean. Thank you.
1780 eta 1798an Robert Thomas Malthusek populazioaren printzipioaren gaineko entseilua argitaratu zuen. Haren azterketek historian lehenbizikoz astindu zituzten larrialdietako kanpaiak. Haren ideiak hiru esaldiotan laburbil daitezke. Populazioa, azteko trabarik ez daukanean, 25 urtetan bikoiztu egiten da, eta proportzio geometrikoan hasi. Bizirauteko bitartekoak progresio aritmetikoan baino ez dira hazten. Bakarrik hiru eratako trabak aurre ikusten dira populazioen hazkuntza atzera dezaketenak. Gudak, izurriteak, gaixotasunak eta gosete handiak alde batetik, haurdun ez gelditzeko teknika bestetik eta larrutan ez egitea azkenik. Malthusen kalkuluak ez ziren erabat zehatzak izan, eskerrak. Berak esandakoaren arabera, orain 2000 urte munduan 100 milioi biztanle inguru baziren, gaur egun 2000 urte igarota gero, 100 milioi lagun izan beharko genukeen, eta ez da horrela. Gaur, gutxi gora bera, 6 milioi lagun gara munduan. Bestalde, hazkundea ez da beti modu berean gauzatu. Arraza zuriaren hazkunde demografikoaren buma, 18. eta 19. mendeetan izan zen. Koloreko arrazak ari dira azten, ez Malthusek esaten zuen erritmoan, baina bai kezkatzeko modukoan. Malthusi eta jarraitzaileei egin zaien beste kritika bat, elikagaien gainean lortu ziren aurrerapenak baloratzen ez jakin izana da. Zertan datza baina trantsizio demografikoa? Faseka ikusiko dugu. Lehenengo fasean, jaiotza tasa oso da altua, baina aldi berean heriotza tasa ere oso da altua. Biak parean daude. Bigarren fasean, garbitasuna, medikuntza, elikadura eta bizimaila hobeak direla eta, heriotza tasa murriztu egiten da nabarmen, naiz jaiotza tasak lehengo mailan jarraitzen duen. Hirugarren fasean heriotza tasa egonkortu egiten da eta jaio berrien tasak behera egiten du. Laugarren fasean jaiotza tasa egonkortu egiten da eta heriotza tasaren parean jartzen da berriro. Koloreko arrazak bigarren fasean daude gaur egun. Eta inork ez daki noiz igaroko diren hirugarren fasera, ez da zer prezio ordaindu beharko duten ere igarotzea gauzatzeko. Esandako guztia esan eta gero, aitortu beharra dago populazioaren arazoa larria dela. Aski da Meadows informeari begiradatxoa botatzea larritasunaz ohartzeko. Informeak gizadiaren etorkizuneko garapenaz 12 kasu edo hipotesi aztertzen ditu. Baliabide naturalak, biztanleria, elikagai kuota eta kutsadura aldagaiak kombinatuz.
12 kasuak aztertu eta gero, esan daiteke, 2000 eta 2030garren urteen bitarteko garaia, hila labizikoa dela gizadiarentzat. Ikuspegi horretatik abiatuta eta azkunde demografikoak daukan eragina kontuan hartuta, esplika daiteke Malthusen teoriek izan zuten edapena. Populazioaren eta ekonomiaren gaiari jarraikiz, migrazioen garrantzia azpimarratu beharra dago. Bigarren mundu gerrak eraginda, migrazio itzelak izan ziren. Langile beharra zeukaten lurraldeek, nekazaritzan ziharduen jendea, industrialde handietara ekarri zuten, eta ez bertako jendea bakarrik, kanpoko jendeari, hirugarren mundukoari ere, bidea erraztu zioten. Aldi berean, esfortzu handiak egin ziren mekanizazioaren eta automatizazioaren alorretan. Bukatzeko esan, ikuspegi ekonomikotik populazioaren eta espazioaren artean dagoen erlazioa oso dela garrantzitsua. Lehenengo eta behin, aitortu behar da, espazioa dela populazioaren euskarri nagusia. Horregatik, dentsitate kontzeptua, kilometro karratuko biztanle kopurua alegia, giltzarri bihurtzen da. Espazioa aipatzearekin batera, produkzioko oinarrizko bigarren faktorearen eremuan sartzen gara. Ekonomilariek oro har lurra deitzen duten faktorearen eremuan alegia.